Zorionak behingo iritsi da euskal garaipen bat zuretzat. Lehendakari lider zinen, podiumera ohituta zinen, baina gaur bai posturik bereziena edo desiratu dena harrapatu duzu lehenengo postua. Otsailetik ez duela harrapatzen, nola joan daguna? Bueno, esauten moduen lehen, eskerrak emon bietzat ez taldieri. Azkenien lan handien dabe, batez benmurua, iletz da galdosek, mintegiri be eskerrak da. Hogeiko korte baten lehenengo bajeia da gero postaldeki desartu gara, indartzu bota dugu da gure postu eurren indogu, da azkenien taldekirien lana errematatzea lortu dut, ez da hori, otsailetik lortu gabe da oso posik. Zu laboral kuntxakoa, kaja rural bat eta finisher bat zineten. Beti filialen arteko lehia estua, nola sentitzen zinen hirukote hortan? Bueno, azkenien kosio egunien kortin dala, genekien eurek biek izango zirela taldeko indartsuenak, azkenien aurreko karreretan erreparatuz gero posturiko berena lortu desenak da indartsuen ibilizenak eurek biek izela argi da gaur behi goeran argi ikusi da indarrak nork eukin dauzen fuertien da, bueno, azkenien hirurok joan gara, gero berantzan azkenien txirrindularitzako jokoa hasi da errematatzi lortu dut. Honek ere ahalbidetze dizu lehendakari txapelketako lidergoa sendo hartzeko eta orain bai margen oso handia dakazula. Bueno, ikusi beko da sailkapena, ez dakite benek zeran indauen, azkenien esan otxu moduen aurrekoen, lasterketa kajutia da helburua, lasterketa bakotxien alik eta beren itie da, holan segituko gu. Oraindik denbora gutxi pasaren arren garaipena lortu dezunetik, zer dakazu burua, zer denbora asko ibilizea honen ostea. Egia esan ondino ez da sinistuten, azkenien zauzu moduen otsailetik lortu gabe da asko jarraitu eten garaipen bat izan da asko kosteiata lortutie da, oso posik. Zorionak. Mila esker.